gaurkoan naiz etorri zuei meloi ekoizle bat aurkeztera. Hernani etorri gara bertako rugby taldearekin, proiektu bikain bat, eta deneri aurre egiten diona ezagutzera. Neritz hemen gaude Landare zelaian aurrean, hainbat eta hainbat partidu hon ikusi zituen rugby zelaia, Hernani ezaguna da, rugby munduan, baina hemen badago zuelako proiektu polit bat, ez? Bai, da inklusibo taldea. Bai? Orain dela bostei urte hasitako talde bada, sortutako talde bat, eta dago sortuta, urritasun dakaten jendeak, ez dakatenak, talde barruan sartzen gare bai neska mutilak, edo zein arrasatako jendia onartzea, eta adin, bai. Eta dena batera? Dena batera, Eta hemen adinak eta berdinu danak... Hori da, denak. Ze bolita. Bai, bai. Eta gero, talde gehiago badaude, aukera daukazu beste norbaiten kontra jolasteko? Bai, guek adibidez, Gipuzkoa mailan geha talde bakarra, hola. Eta gero jokatzen dugu, Bizkaiko jendeakin, Unibilbao, Gaztedi, eta beste talde pare batekin ere bai. Lau talde geha, bultzali gaiten degula, eta gure artean jokatzen dugu. Ona! Eta taldekidea zezat, eta danak hernaniarrak? Ez, dago toki askotako Gipuzkoko jende asko dago. Edebakuak, Hondarribikuak, Zarautz eta Hernaniko jendia ere bai. Beste bat igual faltako da hortikan, baina, bueno, toki askotakoa. Gipuzkoako selekzioa, zaitu zuen gorda? Bai, bai. Hemen, Hernani. Denak hementxe. Bueno, jongo entrenantzea pixat? Venga, guazon? Baina suabe. Bai, bai. Neritz? Bai, bai. Nik oiek ikusi jot eta nola behiratzea holan daudena dana, nahi, txikito... Ikusiko dugu. Galdera bat, zeratik aukeratu zen oso rugbyia? Ni txikitan kirol guztiak probatu nintzun, eta bain dela 5 urte hasi nintzen rugbyan jolasten eta zen hau da nire kirola. Eta ze mate izu rugbiak? Asko, geure artean familia bat osatzen dugu, lagunekin oso lagunak gea, beste mundu bat da niretzako. Bidaiatzea, toki berriak eta ezagutu. Toki berriak ezagutzea, hori itzela da niretzako. Eta arauak ez dira pixka eta arraroak, zaiak, ni rugby ikusten nahi naiz da atzeraka pasatu behar da, eta pixka gehiago daki, gutxi gehiago. Arauak ikastea zen moduzko, arresa? Hasieran pixka bat zaila izaten da, baina noiz eta partido gehiago jolastu, erre sartzen duzu araua. Ero nola dien, ez? Animatzen nauzu niri jolastea pixka zuekin entrenatzea? Bai, noski. Poliki, berriro zara. Neritz ere izan dio, poliki, baina nire ikuste zaituztet eta... Ungo gara. Venga, goze. Venga. Galdera, Dimon, zu ze postutan jolasten duzu normalean? Ni jolasten dut 3. meleko postuan. Eta enteratu naiz korrik egin asko gustatzen zaizula. Asko, pila bat, korrikaitzea eta plakajiak itea. Bai, baloi hartzen zunean, aurrera. Korrika, zuzen. Eurra. Zuzen. Orduan ensaioak eta asko egituzu? Noiz bait. Bai, bate erortzen da. Bai, bai. Bueno. Belean, gero, oin teoria pixkatu nahi gehiago. Astean zenbat aldiz batzen dira hemen entrenatzeko hauek? Talde barneratzaia etortzen da astean behin, asteazkenetan, eta gero, partidetan. Eta denboraldia zen mozua? Ondo, egia esan aurten berrikuntza handia auki dugu, bultza liga sortu dalako, eta federazioaren eta gainontzeko taldeekin batera,
ba, bueno, liga sortu da, eta, bueno, hortxe gabiltza borrokan. Txartela federatu txartela eta badukate. Hori da, dituzte hori lizentzia federatuak, epaileak partidetan, aktak, eta, bueno, gainontzeko mailetan bezala. Eta, esan du lehen neritzekin, hemen Euskal Herrian badago la liga, baina kanporatatzeko aukerak eta badukazua? Bai, egia esan gure denboraldia zentratzen da bai bultza liga, baina gero egiten ditugun bidaietan. Adibidez, horrengo asteburuan La Rozaseagoaz, gero normalean irailean Kulleran egoten geha, gero Almeriara egin dugu bidaia, ia esan mugitzen geha asko. Eta bere egin dugu eta esperientzia bat izango, ez? Bai, da, asteburuan lagunekin pasa, esperientzia primerakoa, taldekideekin, da, beste taldekideak ezagutu, da, esperientzia zua berazgarria. Rubia badauka hori, ez? Talde kontu hori, kutsu hori, ez? Partido bukatutakoan, bi taldeak batzea, elkarrekin egotea, eta hori badauka. Hori da, azkenen rubian baloreak dira, ez? Eta gero, bukatzen da partidoa, 3. denbora hortan, zelaian hain laguna ez dana izan, lagun egiten duzu, berarekin solasaldia egin, eta, egia esan... Hori ikusten da, hemen ematen duela kirol gogorra dela, baina, bere araua dauzka, eta hori, kontaktuan badao, baina, gero bukaeran denak elkarrekin. Errespeto handia, hori da, kontaktua dago, baina beti errespeto handiarekin, eta hori, 3. denboran, lagunak egiten. Errugbiko irudi ezagunetako bat melea da. Zertan dut meleak? Melea baloia jokoan jartzeko era bada, ez? Rugbia daukan era da. Bi taldeak elkartu egiten dira, eta bata bestearen kontra lehian sartzen dira, baloia erdian jarrita, eta baloia ea nork irabazten duen. Bultzein bardu alde bat eta bestean kontra. Baloia erdian sartu, eta bi taldeek bultzatzen dute, ea zeinek bultzatzen du gehien. Sartuko gara? Sartu ba. Hemen eneritzen onduan? Eneritzen onduan, bai. Eneriz, esan nondik heldu da. Ale, sartu, prest. Bai. Venga, sartu, Hernani! Ega ber, tabultza! Hori da! Tabultza nozitxe hemen! Vale. Listo. Babarrunak zainen jandizkik! Letxo, horreon! A ver! Usaia horre ondana! Lagunok, honekin bukatu da saioa, Aerolíneas Hernanik, airean bialdu behar nagoen. Ez dira saltatu, honek atzatu inaute bakarrik. Hau da, Ibon, nik besaltu inberni, ni la marquesa del pueblo, altzatu gora.